Istorioak dramatik eta tentsiotik apur bat deskantsa zezan, sekuentzia ludikoago bat sortu genuen Joskak basuan sortutako riff batetik abiatuta. Bertan, gidaria protagonistarekin solidarizatzen da eta bera lasaitzeko asmoz, bururatzen zaio elkarrekin estasi pilula batzuk hartu eta frenesi psikodeliko pixka bat bizitzea. Euren atzetik polizia argiak ikusten dituzten arte. Orduan, erabakitzen dute ihes egitea eta azkenean zuhaitz baten kontra jotzen dute. Naiz eta modu arraro xamar batean kontatu, ze kanta baten barruan gauzak azaltzea pixka zaila izaten da, suposatzen da protagonista onik ateratzen dela istripu horretatik, gidariak konortea gartzen duen bitartean, eta polizia iristean salatuko duen beldurrez, protagonistak ihes egitea erabakitzen du. Duda asko eragin zizkigun abesti honek, zeren punka eta funkia nahasten ditugu bertan, baina zuzenean jo dugunean ondo funtzionatu du.